Duela hogeita mar urte, bidaia zoragarria hasi zen. Hasieratik 1986an, nazioartekotze begen programak mundura ate bat irekizien euskal gazteei, eta baita euskadiko ekonomiari ere. Laurogeiko urteetatik gaur arte, unibertsitate titulunek baztertu ezinezko eskaintza izan dute. Etorkizuna prestatzen duten bitartean, herrialde ugari ezagutu eta kultura berrietan murgiltzeko aukera. Zeintzuk dira BEINT programaren etapak? BEIN hautaketa prozesua gaindituta, prestakuntza teoriko espezializatuari egiten diote. Ondoren praktika faseak datoz, hasieran erakunde publikoetan eta jarraian prozesua amaitzeko praktika profesionala egiten dute enpresa batean. Ibilbide osoa bukatu ala, alumni taldean sartzen dira. Emaitza, bekadunak arrakastazko adituak bihurtu dira eta hiru hamarkada hauetan herrialdeko enpresa ehunaren modernizazioan eragin dute. Beraiek dira BEINTen espiritua eta protagonistak. Bizi esperientziei eta mundu osoko enpresa publiko eta pribatuetan aberastutako kurrikulumei esker, enpresak gidatzeaz eta atzerrira zabaltzeaz arduratu diren adituak sortu dira. Igaro dira ikasle izatetik, gure ekonomiaren une zailenei konponbideak ematera. Laurogeietako industria birmoldaketatik oraintsuko ekonomia krisiraino, eta globalizazioaren giltzetako bat izatera. Hogeita hamar urte hauetan, 5-100 hasi da xede herrialdea aukeratu dezakeen bekadun kopurua. Munduko merkatuaz lehen pertsonan jabetzeko aukeran dituzte Estatu Batuak, Japonia, Singapur, Hegoafrika, Vietnam, Erresuma Batua, Arabiar Emirerriak, guztira 60 estatu. Planeta osoa dute eskura, ikasteko eta lan egiteko. Kanpo merkataritzak lanbide garapenerako ateak zabaltzen ditu. Ez soilik kudeak eta gaitasunak eta gaitasun teknikoak dituztenei, baita ere ikusentzunezkoak, marketinga edo publizitatearen alorretan esaterako. Baina ez da soilik ibilbide profesionala aberasten. Beka bakoitzaren atzean historia bat dago. Aurkikuntzez, ikasketez eta planeta osoan bildutako anekdotez beteriko bizitza bat. Eta bidaiaren bukaeran, maletak bizipenez beterik horra aukera aparta. Bide honi esker, ia segituan sartzen direlako lan munduan, naiz eta peken programaren helburua prestakuntza izan. Eta kanpo merkataritza, nazioarteko negoziaketak, salmenta teknikak edo hizkuntzak ikasi ondoren, askok zuzendaritza karguak hartzen dituzte multinazionaletan zein enpresa txiki eta ertainetan. Euskadi eta munduaren arteko joan etorriko bidaia honetan, ibilbide zoragarri honetan jasotako guztia, esperientzia ahaztezin batean mamitzen da, gure aberastasuna handituz. BEINT, 30 urte marka egiten.